mari-mari Konfuce, mari-mari Ibu Pengi Kapulamian, mari-mari Papai, mari-mari Cacai, mari-mari Ibu Cekece, Inche Orka Ojeda Gamboa Pinen. Mapudu guneraz, edo Mapuche herriak hitz egiten duneran, agurtu egin zaituztet, pixka bat bereien hizkuntza Mapudu guneran, haiek agurtzeko erabiltzen dituzten hitzak ez, bai lagunei, bai eitunei, bai aurrei eta bai guztiei. Interesen los maneretako beti izan da irrati bidez, hiriburu bidez, kantak, talde armatuak, holako esperientziak, ezta? Askapenari esker eta brigada batean bat pertsonalki ezagutu nuen internazionalismoa eta elkartasuna. Kasu honetan nire kasuan ba Mapuche herria ezagutuz. Mapucheak Argentina eta Chile estatuemente dago egun eta borroka batzak daramatzate lurraren berreskurapenean. Mapucheak lurraren jendea zen nahi dute eta beraien borroka nagusiena lurra berreskuratu eta lurrean oretan bizitzea datza, ezta. Honek gerora Euskal Herrira itzulita, ba hemengo gure borroketan ba asko lagundu eta erakutsi dit, ezta. Mapucheek esaterako beraien erlijioa bizi dute. Erlijio animista da, neguenetan, naturako indarretan sinistatzen dute, peumatan, ametxetan, eta haien erlijio ezagututa, ba, gure gaurko mitologia, amari, sugar eta hauek, benetan, gari batean euskaldunok, hortan sinistatu genuenaren zantzuak ikusten dira, ezta. Bestetik, erakutsi zizkiguten, ba, lurra ez dela ba, guretako den gauza bat, produkziorako, berden dio produkzio hori kapitalistek hartuko duten edo produkzio hori sozializatuko dugun, berein dako nagusiena ez da produkzioa, baizik eta lurrarekiko horreka, eta honek atxeteren aurkako barrokan nire kasuan, asko lagundu zugun ikusteko ba, gauza ez dela dena ez, lurra gude mesedean jartzea. Eta gero hirugarrenik ikusi genuen beraien hizkuntza, kultura berreskuratzen hasi dira, baina hizkuntza galtzen ari direla eta benetan herri baten izaera mantentzeko, ba gure kasuan ez da euskararen berreskurapena eta borroka zein garrantzitsua den. Hemen txedun nik Mapucheen bandera, bihotzean daramadana han egon nintzenetik eta da asko lagundu diate ba beste hemengo Euskal Herriko borrokan elkarrenean atxeteren aurka aritzeko. Maritxu Wei, jotake, irabazi arte. Segi, herria batzen, ametsak egitan beti bihurtzen da. Segi.